kasu batzuk da, niordun ezkin Gade pasen. ezkin Bueno, bagagun hori, eta hasiko gare Gatikeko udaleko ekaineko bilkuraz. Gai zerrendaren ordena jarraitu zuen eta puntu moduen dekogu, arteko aktean onarpena, ala badagokio. Bada, zer esateko honen inguruen? Atariz. Ate bat... Ez da gali? Ez dut uste. No, ez da bidea. Ez dut uste, ere izan da. Ze, arteko aktean zela bidea? Maiatzeko? Nik ez da. Agatzen didez. Nik justo da nazko imprimitu, baina, bueno, errepasako dugu deialdian badago, eta ez badago uztailera. Uztailera. Vale, ez que, behitu eta laborri, amagane bide laborri. Laborrietan... Ostako de vistazo bat? Ez dugu ez duzu agazo? Ez que nik ez dut ez duz, Bai, pues ema pasado, bai. Nik, a ver? Ez, marcho. Ez duz ubiertu. Segura. Bargamenak esatuz, eta linda dago eta uztailera pasako dugu, Hurrengoko puntua, alkatetza dekretu bat, honen gainean kontu egun genuen batzordean. Hurrengoko puntua, Gatikako kanposantuko erregelamenduen aldaketaren hasierako onespena. Gai hau bertan bere itzin genuen arteko plenoan, aldez aurretik publika oinak zalako aldaketa, publikata egon da, pasada plazue, eta orduan aldaketa ekartzen dugu nahi gainera. Aprobatu ezkero, webgunerat egoko dugu informazioa eta buzoleo bat egin dugu. Izan ezelan kanbia dan, eta rekordatorio txikitsu bategaz bere bai, ez bakarrik kanbia direzen kontuk ez besteak bere, Zan, kumplidu bat direzen beste gauzak, Nik sentitzen dut, esa informea idazkaren jau gile horre dut. Eskatu dut nik bat bi aldiz, edo, ez dugu zuetan. Arautuko dugu, aprobete koordinazioa. Alkatesak eskatzen badau, ondo, baina oposizioak eskatzen badau, erenak eskatu dezogan, zu komentatu zenun, baina nik nintzen araudiak informazio batzordera, eta nik informazio batzordean honen egin dugu, zuk egin zenuen galderaren intura. Eta, nik ez daukat arazoik, azken finean, informe bat eskatzen badozu egokokoak lehen hori begira, bintzat eren batek eskatu gara. Edo bestela... Mikel eren baten gozera baina da, eskaren bardu idatziz, eta iruren sinadurari. Bestela alkatesak, berak esan dezala, oposizioan eskaera berak egin dezala, eta esan dezala alkatesak, niri informa bat egiteko horrenik. Pasadan batzordean, erantzun emon zauen ez uste nahikoa zala horregaz, baina oposizio modure gure badozu informe eskatzea, Ez, gu hori izan duen eta baietzen nongadez hori holan tratagan, legamente, Mikeleko eta esabena, baia hori bigarren puntu esartzen dena, ia horrek espadeko kontraesanik hori zabak, bai? Lege aldetik, Bai, eta idazkariaz begiratu zauen, da batzordean esan zauen ez etzigin alde egin dela. Ez beste ez. Hemen daukaz. Nik esan zauen lege bat esaten duena, ezin dela diskriminatu por razones de origen, sexo, etcétera. Eta maina eta akordio hartu dugu horrei buruz. Eta horrein, kasu baten, bardin da uste zena kasu baten diskriminatzen bada, lehen informe kontrario duen asuntuak horrein alde hori behar luke. Baina, bueno, espadeko, hola, notxiz, inok espada rekurritzen ez da pasatzen ez, gu ez da izego hori rekurritzen duguna, zegu ideaz ados gauz. Ez que horrela martxan erabiltzen gendun bere momentua, baina, bueno. Oinarte egonda, araudia egonda modua. Txartu egonda. Horan egonda. Hemen maiatzeko informazio batzordean galdera hori kantatu zen. Eta nik etorri nintzen ekainera lege honekin,
2018ko lege honekin, eta bertan esaten da, udalak, erderaz dago erdezia. Los ayuntamientos están obligados a que los entrenamientos que se efectúen en sus cementerios se realicen sin discriminación alguna por razones de religión ni por cualesquiera otras. Eta gero la disposición transitoria segunda que se aplica. Los ayuntamientos revisarán sus ordenanzas y reglamentos para excluir las restricciones que pudieran contener al principio de no discriminación tanto en el régimen de cementerios como en de los de servicios funerarios. Gero, informazio batzordean ere komentatu nuen, atera nebala adibide batzuk, adibidez Gorbizeko ordenantzan dago, eta besteren baita ere, uste lagabetxokoa musikakoa, mugikako ordenantza baita ere. Eta hau esan dezaket. A ber, txosten nahi dezakezu, eta hor lasaiago geratu gara denak, mesedez? Txostena, ala ere, Mikel, nik kontazen oinarri juridikonatik, kasuistika ez da berdine, bestea ez diskriminatzen da administrazioan lan egiteko edo administrazioagaz kontratu bat egiteko. Kasuek ez dire berdine, nik horrela ikusten dute diferentzia, baina, bueno, bada espadan, erantzun egin du, gu behintzat aurrera eraman nahi dugu eta ados gauz hartu dugun akordioagaz, baina lasaiago geratuteko, egin bezala txosten bat idazkariak, mesedez. Bueno. Ni de acuerdo nago eta debatean ados nago eta praktika hori egin behar zelako beti pentsa dugu, baina beste gauza bat da, ze itxitzen duzun legeak onartzen. Hori argi badeko gu, ez dago arazko dut. Ni dala, azteniko egin honez kasu honetan, honen asuntu guztin hori jenen neu nago, orduan ez da logikoa nik alde botatzea ez. Orduan zer. Ez kontra egitea. Hemen gudan okari horren benefiziario bat, así que... Azkenean bai, baina, bueno. Eta momentu baten, beraz, kasua dale ezea oso... Sei moduz hor. Diktamena mai gainean jarriko dut eta bosketa jarriko dut. Osea, bozkatuko duzu da. Bai. Zure erantzuna badakigu zein da, jaso txosten batean da esperientera sartuko dugu. Osea, bozkatuko duzu baina txostene behar dut, Bai. Eta bigarren puntu buruz, osea, zera hori printzipio, ez diskriminatzeko printzipio horren arabera, bakarrik, lehenengoak argi dugu, lehenengo puntua. Horren inguruan horregatik ekarri dut eta alkateari eskatu biotitza gauza hori komentatzeko hemen, zerantza hemen berriro atera da, ikustu da. Baina, bueno. Perfecto. Ez que hori jakin dizun insistente da zela beren, ondo dago, ez? Bastante eta horre, no? Egokien izango zen nik informe egitea eta guztaian, gero sartzea punto. Bale, también hau nahi gaina jarriko. Ordan, esplikatu, ditamena. Gatikako hilerriaren erreglamentua aldaketa. Proposamena erreglamentuaren 5 eta 17.1 artikulua aldatzea proposatzen da. 17.1 artikuluan, ze gorpuzki hilobiratu daiteken arautu egiten da, eta 5. artikuluan erraustutako gorpuzkiak aurrikusten dira, eta gorpuzki horiek bidegradagarria, denontzia batean edukitzea derrigortzen. Orduan, ditamina bozkatzen da, eta aldeko botoak 6 izan ziren, eta penalako erabaki proposamena, alde batetik Gatikako hilerriaren erreglamentua hasierako aldatzea, eta bigarrenez Bizkaiko aldizkari ofizialera hierarkia bidatzea, 30 egunez Jentaurrean egon dadin, Jentaurrean dagoen epean erreklamaziorik ez balego, behin betikoz onartutzat emango da, ordura arte behin behinekoz onartua zegoen. Erreklamaziorik balego, plenoak erabakiko du horien ingura. Oda, bitamena? Bildu? GTI? Abstentzio. Abstentzio bat? Zurgai? Bai bi bildu, bat GTI, eta inguruko bat. Abstentzioa Mikel, GTI. Pertsonalki afektatu zuzena zelako, beste zalantzara. Jarraituko dugu, gai horrenako 4. puntuagaz, 2017 ekitaldi ekonomikoko kontrolokoraren onarpena ala gara.
diktaminatu zen maiatzaren 16an, Enrique egon zen, epamen txiki batzuk egiten, kontuen inguruan, diktaminatu zen, hau izan da emaitza, bere garaian, bertan informazio batzordean egon zirenak, PNV-tik 4, GTI-tik 1 eta Bildutik 1 alde, eta gero Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu da maiatzaren 25ean, jende horrean 15 egunez egonda, ez da reklamaziorik egon, eta plenora erabaki proposamena da azkenengo tramitea Gatikako udaleko 2017ko ekitaldi ekonomikoko kontu horretan, behin betiko zumatzen. Bozkatzera goaz, Bildu, GTI eta EAJ. Gai ordenako 5. puntua, Golorda auzoan, baserri desberdinetara doan bide publikoaren zati baten izaera juridikoaren aldaketa onartzea hala badagokio. Gai hau ere bai batzordean tratatu izan dugu, aldez aurretiko informazioa banatu dugu baita ere auzotarren artean, ez da egon inolako alegaziorik eta diktaminatu egin dugu baita ere. Federico Barredo Argunzak eskaera egin dau, zutxu baserri parean igaroten dan bai, bakatu? Zena... ez ezaten, ez? Informazio publikoa emango da honi, zuen integi. Jende horren inpirikoa da, kizu ez? Izenarekin? Hombre, claro. Ez da hori... Bai, horrela bada, bai. Estanko eta beste bide bidua. Bai, orain gaia lege berri bat dagoenez, datu babesarena. Pribatua bihurtzeko eta gero bere lurren erekiko da bide berriarekin, mutan trukatzeko. Gatikako ondarearen inventarioan, hemen zen daki duen. Bidea gaz izendatua dagoen basare ezberdinetara joateko izena duen bide publikoaren zati baten izaera juridikoa, aldatu behar da horretarako, aldaketa jasoko duen bide zatiak, 74,11 metro lineal du, eta 283,85 metro karra. Diktaminatu zen, aldeko botoak Bildu 2, GTI 2 eta EAJ 4, plenora erabaki proposamena. EAJ 4. Plenora basarri ezberdinetara duen erdibidearen jabari publikoaren aldaketa, hasierako onartzea eta jende horren ipitza 30 egunez, iragarkia Bizkaiko aldizkari ofizialean, argitaratzen den bian momentik, kontatzen hasita. Bozkatuko dugu. Dino dena, informazio publiko baten duen, espediente guztia egongo da, eta hemen konprobiso batzuk egon dira batzuk dira, pertsona batzuk dira. Arrazoi puntu bat dut. Venga. Bozkatuko dugu. Bildu, GTI eta EAJ. Hasierako onartzen da, eta bidareko bizkitua dugu. Egingo dugu laburpen txikitxo bat, prozedimendu zelakoa da, orain publikatu egingo da. 15 eguneko... 30 eguneko epean, eta gero horrenko informazio batzordera sartuko da. Hala badagokio, behin betiko. Horren behin betiko onarpena faltatzen da. Eta gero, bi izapidetza ezberdin ere izango ditugu, ezta? Bateri izaera kentzea eta besteari emotea. Baina hori aurrera goa. Permuta bat egiten danean, partikular batekin permuta bat egiten. Bai. Ados. Monatuta geratzen da. Gai ordenako, 6. puntua barkatu. Udal titulartasun edo administrazioko bideen, aprobetxamendu bereziaren ordenantza arautzailearen hasierako onarpena hala badagokio. Gure artean saka ordenantza moduen ezagutu izan dugu. Honen inguruan bere bai, parte hartze prozesu bat egon da, batzordeak ere bai ekarpenak egin ditu. Hori, dana onartu duzu ez? Ez dugu bozkatu horrein kontua ez? Baina bozkatu dugu, bai. Bida bat egin duzu. Sí. Esan duzunean hori izan da bozkatu dugu. Ez, hori diztamena esan barkatu. Hori, baina bozkatu dugu. Venga, no. Ez da, orain nan flashean, ez dakit bozkatu dugu, ez nik uste dugu, bai, bozkatu dugu, ez? Bale, barkatu. Bale. Bueno, orain orduan sakaren egingo dugu. Hau berdin, dokumentua publikoa izan da,
ekarpenak baditu eta baita ere diktamena egin dugu. Eta diktamena terminatu. Enpresaka ordenantza sarkitua geratu da. Azken urtean gaur egoera eguneratutako ordenantza. Berri baten inguruan garen egon dira udal gobernua, oposizioko udal taldea zein herritar eta elkarte. Prozesu horretatik dator udal administrazio titulartasuneko bideen aprobetxamendu berezaren ordenantza erautzailea, beste tarifen eta bermean kopuruak kalkulatzen dira eta ebolatatzeko eta epeak aldatzen. Hau diktaminatu zen, eta aldeko botoak 8 izan ziren, lehenengoak proposamena orduan da. Udal administrazio titulartasuneko bideen aprobetxamendu bereziaren ordenantza erautzailea hasierako saldatzea eta Bizkaiko aldizkari ofizialera iragarkia bidaltzea 30 egunez jendaurrean egon dadin. Jendaurrean dagoen epean reklamazioetik ez balego, behin betiko sonatutzat emango da, horre arte behin betiko sonatua zegoen. Bozkatuko dugu, Bildu, GPI eta EAJ, aldaketan eratzen da. Honekin berdin dutxoneo bat egingo dugu, azalduz eta webgunera dugu. Onartzen daren mugiko kara edo informazio bidalerakoa. Handi pasten dara jentea, askotan dut ez dira etorri behiten, gero sortzen dira. Bale, 7. puntua, eskaerak eta galderak. Bada, oso zer komentatiko nuen? Ez da behar duda, gaur hartu da lotzen dute erratian, itere buruz entzun bat duzue. Zizor barri urten da? Ez da lako zua. Bai. Eta ebien, ezaren dago, udaletxeatan dauela hori izendatu beharra, edo egin beharra, dala zerrenda bat, egin beharra. Aproet, gazta egin da, eta gero egon da eginekoak eta honet ere indeli komentadea, eta dudosoa da hori, eta hori gazte bat dago. Eta jente entzuten dagoena, goxen entzuten dut, esateko moduen. Esko Jaurlaritzak garbi eta garbi ekosan funtzioa behar eta antza ez dakit behar du barez. Nire adibidez, eudeletik, guk eudelen egin genuen konsulta, eudeletik esan zozkuen, Jaurlaritzak esan zotzola, Jaurlaritzak berak jarriko dauzela arduradunak udal bakoitzara etor dagien lan hori egiteko. Beraz, guk horrelitzen hongo dutxegu. Parte bat egin da, bota dire zedak ez, notifikazioa. Jenteari esan da, Udaletik, hori da. Baina hori listadue Jaurlaritzak pasa dozku. Ze etxetara bidali. Ite liste duzlan da? Bai. Enda mairu gara. Ez dakigu ze kriterio erabiliden, normalean, izan behar legean agertzen diren gauzak, bai. Nik ezagutzen duaz kasuak legean agertzen direnak eta ez den auki konoziminturik. Eta hori da diskriminazio. Batzuri abizaten zuru idatziz zuzenean, eta besta batzuri ez, legeen datorrena mundu guztia jakin behar du, baina ez dakit ba. Eudaletik egindako notifikazioa, Jaurlaritzatik esan dozkuen etxe bizitzai, eraikinei. Listadu bat bidali eta horretan duzen. Ze dokumentazio, gobernu askotek dokumentazio, ez da udaletik gota dako, na? Ez bai. Hori ez dut ulertzen. Gobernu asko zelan daki etxe batek 50 urte badekoz, espadekoz, ortofota dati, edo... Etxe bizitza departamentuan... Etxe bizitza departamenturi eroten dako ze herri bateko lizentzia? Erregistrako biko dere, suposatzen den nik. Registro dati landuko eberen? Katastro. Interoperabilidadeagaz, Jaurlaritzatik aldun dira horre informazioa elkartrukatu alduteka. Baina katastron ez da ikusten zemeturtako zen. Ez, behindera da. Cuando etxe bizitza 1968. Horti baino bero dauzenak, claro. Katastro del 56, ez? Hortik... Claro, zu katastro zozen nahi txartu zu katastroko papelaten eta goien emitutzu. Año de construcción, 1800 o 1963. Baserri bada, eta espadakin euskoan 1900 emitutzu. Agote pronto, o 1900. Ez daki bada anelo, baina
50, 60, 70, 80 horrek urte exacto egiten dut. Hortik dakien, noskoa zer egin. Baina, duda asko. Ez, ni batez ere horretik. Igual, jenteak egin zuten dauela zuten sartzen dako. Honi jokarren jente presentateko dago, Osea, que... Naiz, eguneko... Ez dut, no? Eguneko 25 ez da. Ba, hori. Hori, udalan ez du gero espezinak egitea eta izunak egitea. Udalan eskola? Hori zen, udalan ez du. Otaz, nu? Eta Mikele dioena, baita ere, udalaren esku inspekzioak egitea, eura biharretako zerrendikan ez dauden etxe bizitza, guk sartzea eskatzen. Baina, arautu beharko du, ela izango da, zinedala gana bai, eta... Eurak egin zuten listada, eurak listadua bota zuten 113 horienak, eta guk konprobazio egin genuen 113 horien inguruan. Baina guk egin dugun, zeurak eskatu zuten euren inguruan konprobazio egin. Gero hortik garen parte, beste batzuk badauz, pasatu badadabe. Hori, gure esan beharko dio eusko jarraitza, hori segura. Honi jokarrenek buelta. Honeri buruz ikizi beharko gauze asko nire. Bai. Zuzo zer da, bukatuko dugu plenoa, eta ez dakit publiko koneno zerbait esan gure Txar. Nire imotan, desboro zitzen gaur ebitire kamioana baina